Ondo aztertu ondoren, parkearen eta bertako elementu berezinen estiloari eta diseinuari utziko dien proiektuan sartuko ditugu iradokizunetako batzuk, hala nola jolas eremuan elementu berria jartzea, beste iturri bat instalatzea, banku berriak ipintzea, oinezkoen ibilbideak solatzea eta argistapena hobetzea. Egindako ekarpen hau asko aurkeztutako proiektuaren barruan zeuden jada. Hori dela eta asko postu gara, lehenengo auzo-auzo ekimenak eta orain Getxo Etxukun delakoak ekarri dituzten ekarpenak ikustean. Izan ere, helburua da getxostarren premiak, kezkak eta proposamenak lehen eskutik ezagutzea auzoetan udalkudeak eta bideratu eta hobetu ahal izateko.